Ongitorri dan hori. Hemen gauz itxuk irratian geure eta zeuena dan irrati honetan. Eta gaur, balorien imitzeko ikaskuntza pertsonalizatuaren garrantzize irakaskuntzan. Etor diez, Arkaitz, zen dagorta lehen hezkuntzako irakaslie. Bebai etor da Nikola Iturriaga, 5. mailen daubera. Laia Peron, LH6-en. Eta Maili, Agirre Gomez Korta, LH3. Esauten moduen, ikaskuntza personalizatuaren garrantzia irakaskuntzan da gaur geure tematxue. Da zelan zauzi ekipo? Ondo. Ondo bakarrik? Oso ondo. Oso ondo, zeia akabadu gaurko egunez, da? Bai. Eta hori zer dako zuide? Urduri be apurtxu bete edo... Ez, ondo. Nik uste, kentu da txuiela, ez da? Lasai gauz, 2000 zaio egin duzetxien. 2000 zaio bakarrik? Edo geizau. Da, zer zuen ezaten, orain eskoli akabata arratzaldin beka usitxuk dako zuie... Eskualoi 5 erdizetan azitxe. Bai, kontzertue gero. Kontzertu ez, kontzertu? Juningo zara, hemen dako, bermeon zer, aurra kontzertu zungo zara? Bai, joten. Zeu joten zu? Bai, berak joten, bai. Ez da esango... Bibolina ez da, Laia. Hori beste egun baten, panderue. Amiga. Bale, ze hemen dakin jot, bai, gaur da, hau... ez da esango hau... Zorduten da, zazpitan. Onbi gara, zeirek laurden gitzi hau bertan. Bai. Zer ondako izena emanaldi horrek? Ez dako. Ez dako, kontzertua, musika, zitzez dira, hau kankinka banan ez da esango ez, hori bizar da. Bueno, orduen abantasiko gara. Bai. Ia, Laia, zeugazea hasiko gara. Zergaitzi da zure ustez garrantzitsue irakasleek eta ikaslei era desberdinan irakastie? Ba, ikasle danak desberdinek garalako da batzuk laguntza behar dulako gauze batzutan eta beste batzuk ez. Adibidez, orain adibidez batega zingota saldu. Lore batzuk behar dauie urgizau hasteko beste batzuk, baino, eta hau pasaten da gure irakaskuntzan be bai. Jo, zehot da salduzu, Bai. Zuke gana igarten zu hori? Bai. Itzen dauela irakasliek? Bai. Bakotxari diferente, ez da? Bai. Gatsa da, askan irakasle bat bakarri dau. Zuek kaso askotan asko sarie. Oso ondo kontesta da, egiz esan, oso ondo ulertu dut. Ia, Maili, zelan laguntzen deusku irakasleak? Edukin bat, oinarritzat izan da, era desberdinan egiten iztea. Gehien gustatzen zaiten moduan ikasi aldo dalako. Laburtuta, nire superpotere gogokoena erabili aldo dalako ikasitzeko ikasi beharrekoa. Ikasle guztiok superpotere bat daukagu eta dena desberdinat dira. Jo, Eta zure superpoderi zein da? Bakizu izaten? Zein zure indargunia, zein non ikusten zure burue ondo edo? Ez da etzen niri, ez tozti importaten. Ideiak emoten edo, no? Pintxeten. Marrazkize gehitzen, importanti da. Bitu, hori ez da nire superboteria. Niri bai. Bai, bitu, aurre ikusten du, no? Danak arala desberdinek. Ez que huitzen kanbio marrazketako estreeskolarak emoten dauz, eskolan. Bai. Hori da beran. Bueno, bai, hori baino gizago, askanien marrazketan arluen, beste arlo batzun bezala, garrantzitsue da sensibilidati eta kreatibitati, eta hori ez da, zatozela kreatibitate askogaz, landuin bide. Egize. Orduan neue bai, bakotxari, ikasle bakotxari, gaitasun hori aurrera eruteko, batzuk ikusten zuen marrazkizen, beste batzuk kolorien, beste batzuk gidoilarizek diez, eitzen da bi asmatu oso ondo aurren euren munduek, orduan danok gara ezberdin, lorien adibidi asko gustaz, urrasko eta urgitxina, nik kaptuz bete esango nintzen. Ia, Nikola, zeugaz guz orain.
Zer nahi du esan zure ikaskuntza pertsonalizatuta egotea? Zer du esan zurentzako horrek? Nire ritmora aldotezela ikasi ikastekuek, Bai. aldotezela lortu ikasteko behar dotezen tresnak, eta irakasliek ez duztela esaten, ez zer ikasi duten, ez zelan ikasi duten, eta beti, onbide, nire interesatatik oinarritute. Ba, bitu, Oso ondo preparata dakar zuie dana, bai, zure kasun ganera txurten buruz, urtentxu konbentzite, ez da? Natural, ez da. Ez que maizuk esan duzko gure berbak azeitzeko. Bai, Ezoteko liuek. Ondo, jo. Da gainera parte laburtu itzen du gaurie. Hombre, haulan ikasten da gehiago, ez da? Bai. Ez da makala. Gero desafio txiki beti mingo txuti, zamen dako da, geure euskal iztegize. Ia, Madi, zeuaz guez, maili. Batzuetan, irakasleak denbora gehiago ematen deutxoe ikasle batzuei lanak amaitzeko. Zergaitik egiten du hori? Ikasle guztiok desberdinak garelako, eta batzuk behar bidauielakon denbora gehiago lanak amaitzuteko eta beste batzuk ez. Zeitzik, irakaslien helburue ez da txartoetan initzie baizik eta ikastie. Mos ondo, da zuzezara denbora gitxia edo gizau bizuzena, segun arlua igual, ez da? Bai, Hor be zeure interesa jakin zein zen, no? Hor alderdi baten edo bestien, ba, bueno, no? Zuk Bai. Laia, bako zu superpoderik, arloren baten, nik pitu, klaro izango txuti, niri hartie da, bai matematikan pilo bat kostate esan dazten. Ai, niri beba. A ber, kosta ez bai, ez daz gustaten bapes. Bitu bitxi, no kontraizue, matematikatan nahi esperto bat, Bai, behagero hartzen pintzeten dotenien irurteko ume bat ematen da. Bueno, Bueno. danatan ezin txe. Ahí está. Ja, da hogeta bost, bider hogeta bost bakizu esaten. Hogeita bost bider hogeita bost, itxaron nitsi pentsaten hogeita bost bider Tranquil, pentsa. Artitan laiagaz guez, dako zunien, abize. Esku altxatan euke mogu txute itxe. Ia, pertsonalizazioan lan egiteko. Dakidanez, geltokietan egiten dozuen lan hizkuntzetan, adibidez, zer da geltokietan lan egitea? Ba, geltokizetan anitzi oso dinamiku da, ze saioen zehar gelatik mugitzen gara, eta itzen du ikasi beharrekue bai alda batera, da joko batelez. Vale. Eta ikasteko dauz hainbat geltoki, adibidez, aurretariko batzutiez, irakasle geltokia, ikasle azalduten dozkule gauzek, Bai. bikote geltokia, bikote gazitzen dule lan, bakarkako geltokia, bakarrik itzen dule lan, eta teoria geltokia, teorizen zuten dule. Gero azkenien itzen du amaierako metakognizioa, Bai. eta hori idazten du laburpen bat ikasitakuri buruz. Eta hori dana itzen du denbora baten barruen, eta denbora hori inbidu kudeatu. Bai, Ondo saldute, Bitu, nik ulertuteko, hori gura dauzan ondo saldu zule. Uitzi, Bako zu? bai, zeiron da hogeita bost, emoten dozt. Ez da zango egize, ja? A ver, landako eta kalkuladori, Ez nau seguru, niri 75, hogeita bost, bider hogeita. Hogeita bost bider hogeita bost. 75 Ez emoten nau dozt. seguru, Uitzi. Ba, tranquila, ez dau kastigorik, Ja. Bueno, Argaitz. ari Esan da, erantzun. Argaitz. desafio bat baino ez da esan. Bost bider bost, hogeita bost, eta bi bider bi, lau, lau gehi bi, sei, 75. A ber, Uste, berroketa niri mar hori- bidar, oza, hogeita bost bidar, Niri hori hogeita bost. emoten dozt. Bai, Bueno, estrategi betere bai gizu, kasu honetan, bueno, Ja, hogeita bost. bider hogeita bost, Niri bakarrik hori emoten dozt, oza, ez dut esaten, zer. Ja, txo, kalkuladori dakote, alrebes eta meni megutxuti bitu. ambitu. Hogeita bost, bider, hogeita bost. Zeiron da Bitu. Txalo bat, txalo bat. ez que hogeita bost biderramar ban berreunda berrogeita mar, gero gehitzuten txasu beste biderramar, bosteun. Da gero, hogeita bost bider bosta itzen baso, non da hogeita bost emoten txu. Da gero hori dana gehitzen bizu. Ni nazta nahi, bai, zeure superpodei dales, ni galdu nahi, aspaldi. Bai, Oso ondo, ondo izu, oso. beste Bitu. txalo bat emongo txagu, Bai, neri... bai. Merezite ganera. Txo, Marvelen hartungo txuie zuri dakoien ize, Marvelen agertuten batek Spiderman, besti no seke, bai inoiz ez da agertuten kuasinoren bat edo. Agertuten badan zeuri ditxuko txuie Marvelekuek. Oso ondo. Bai, bai.
Ia, geltokiak ganera oso ondo saldute, 6. galdera gazguez, ia. Geltokietan lan egitea zer dan gehien gustatzen jatxuna madi. Oso dinamikoa dela, jolas baten moduan hartzen dugula, eta holan errez hau ikasten dule. Dauze materitzen zuie? Maiki? Bai, erantzun. Bakizu esaten, astin behin, astin irulau, edo eguneroko zeu zer da. Normali... Baten, baina hemen hastien 0 patatero. Ze normalien esaten da igual programazio kontuten okintze, Bai. igual neurketa baten 3-4 bider, segun programazio markaten eta normalien astebeteko iraupena okitzen daue. Nik euskeran bakarrik itzen dut. Bai. Normalien hizkuntzetan lenguan be bai, Bai, gu bai, rutaz. gazteleran da euskeran. Ez que hai 5. mailatik aurrera uste dut dauzela lenguan abe bai. Dagoela lenguan abe bai, lengua euskera daku. Bai. Da ondo pasaten zuie, honetan Bai, Bai. Bai, klase normalak baino biau edo, bueno, ezberdin ediez, no? Bai, ondo pasaten zuie honetan geltoki laiak honetan. esan dauelez joko batelez hartzien du. Claro. Jo, Bai. oso ondo. Ia, orduen, irakasketa... Ia, Nikola, zegoaz, guez. Irakasketa prozesuen arazoetariko bat ikasleengan urritasuna eta beldurrak izaten direla esaten da. Horrela lan egitea hau gutxitzen da? Bai, gutxitzoten da. Ze danok lan desberdinaku eta enpora desberdine be bai. Orduen horrek urduritasunek eta beldurrek dakusenak gutxitzuten duez. Eta normala da urduri edo beldurtu teotie. Claro. Eta horrek urduritasun eta beldurrek alduz erabili gasolinelez geure ikasketio betuteko. Jo, etxo. Hemen, harritxuten dago zure filosofia. Zer ganera, hau badino zuien itzen zuila tarteka asignatura batzutan edo beste batzutan ez, itxaroten ongo sari bebai noizen helduten dana, un momentu ez da? Geltoki zen asuntu de. Bai. Askotan egoten da, maitxu da, aztione holan tokaten da edo beste erara edo... Bai, Bai. Jo, holan ikastie, total, politxe da. Ganera, motivazioaz. Nikola, zeugaz egiduku, ja. Garrantzitsue da gurasoek jakitea zelan ikasten dozuen eskolan, da zeitzik pentsaten zu. Bai da garrantzitsu ez, irakasliek ez diez pertsona garrantzitsu bakarrak geure ikasketan. Hame eta aita etxien, dude bategaz bagato zen etxera, hame eta aitak aldabielakon konpondu hori dudie. Eta haure bai lagundu, ez da? Bai, haure bote zan. Bai, eso ondo. Bai. Da zure kasuen, lagunduten txuie dako zuen zalantzak? Geizen natanez etxeko lanak ulertut ekarten do, bai ez dutenean ulertuten Hor dako zuz. asko alizoten dago. Claro. Claro. Da, txoko bat esango, bada naulan komodin bete zatirez, ez da? Bai. Claro. Da, pasaten datxu normalien igual despiste ez da hartutie eskolan da zalantzak hartutie? Edo, Baten pasa hasta menurtien. Bai. Zatik eta kas esan nahien akordaten zan, bai gero, azkenien akaba esan duten gelan, Bai. ulertuten, osea, derrepente ulertu esan dut gelan. Claro, gana zeure superpoteri badan, biderketa zatiketak eta hori. Claro. Oso ondo. Holan da, bai. Begaizenak resolbiteko eta bebai papel bat bihar dut. Hombre, eske hori, bitu ni kalkuladori gazin jote, Eta zu papel bat bizu. Eta papela gazelan itzen zu, arkatxe edo boligrafo barik. Papela gaz bakar izelan itzen zu, edo bizu arkatxa edo boligrafo. Arkatxa edo boligrafo bidot. Bizu, Bandereño esaten da bolez beti boligrafo, mate bat. Bueno, matea liburuen arkatxa, sino boligrafo. Claro, erretuten bazaran tic-tac kamiseteko momento baten, ez da. Oso, ondo. Ia, Laia, zuen ikasketa prozesuen. Zeitzik da garrantzitsue, jakitxie edo identifiketie zintxuk dizen zeuen indargune horrek edo alguniek, bebai. Garrantzitsu da jakitzie zer itzen duen ondo eta zer txarto, ze pentsaten badun taldien adibidez idea asko moten duzela eta gitzi moten baduzen ezin du hobetu. Bai, guk badakigun ja idea gitzi moten duzela aldu hobetu. Dalan esaten da? Hobetuten sarie?
zeure kasuen, zeu gaitxe kontesta. Bai, ni bai. Hobetuten zu? Zelan igarten zu hau gatsa da, esati bai, zelan igarten zu hobekuntza hori, bakizu azalduten, edo... Ba, Zelan igarten zuzuk hobetu zu zela, igual maieti pasaten zalan, edo... nez, ba, ez da. Ez dakizu esaten, bai, bakizu hobetitzen zarala, ez da. Bai. Bueno, ba... Baizu, da beste danok, txalo bat zuentzako, ze oso benetan. ondo erantzunde, oneri Bai, galderari, Benetan. Ia, maizuko, irakasleek hain ondo itxama dagoen beran. Nik uste dut igual pena zau, ondo barneratute dago asuntu eta. Ia, bueno, beran galderak ebakizuie zeintzuk ingo txagun? Ikusi zuie edo ez dakizuie honino? Zo zer badakizi. Bueno, Zo zertxu bai. bat eta bi badakiguz. Bueno, lehela ingo dago. Azaldu dozku bat eta bi garrana. Ba, inguna beratzi galdera dako ze hemen irakasliek, zeuen kasuen maizuek, eta berak kontestatzen dauenen gure basuien zeuek bebai zeu zer esan, ba, aukeri dako zuie, bale? Ia, irakaslentzako galderak, kasu honetan, hemen etortazku arkaitz. Da, pentsalik, era honien kontestako dagoena, ze ikasliek holan erantzun badaubien, irakaslie zelan esango da. Ia, 20. mendeko irakaskuntzak daukan erronketariko bat irakaskuntza personalizatua dala esaten dabe. Zer da hau? Zelan azalduko zen zeure berbakaz? Bueno, a ber, ulertuteko moduen askanien ikaskuntza pertsonalizatuek dakon helburue, ba askanien da ikasle guztizek dakoien interesak, erritmuek, trebetasunek, ba apurtxuet horren arabera desberdin dutie, no? Ba, kotxa, ba, bueno, desberdinen karan einien, ba, hori desberdintasun honi behar dalako, no? Eta, bueno, nik uste dut, baskanien, 21. mendeko irakaskuntzako erronka nagusi zenetariko bata, ba, oneri erantzun emoti dela, no? Eta, bueno, eraldatutie eta antxineko irakaskuntza magistralak eta albo batera itxitxie, no? Bai. Gana, salaiak esan dauen moduen, bakotxa ezberdinek gara, da kaso batxutan ganera, gotie zenbat zari klasi orain, gitxi gora bera, 20 zeuzer? Ba, erratizuek orain zozer bajotxu hau dauz, bai, bueno, hor dauz meretxi 25 bitxartien, batxutan gehiago beste batxutan gitxia, bai, bueno. Bai, hor dabil. Bai. Da, zer ikusi zedako esatie gizau edo gitxia, honentzako, sistema honentzako, edo igual gizau dizen eran errezau esango lekide honegaz metodugaz, edo bardin, asko edo gitxi dizen. Bai, a ber, hor honetan askanien lana jasuten dauenak da irakasliek, ze askanien egokitzuin bizuz materialak eta, bueno, aldan einien, ba, etxasun mongo bakotxari beran materiala egokitzute, bai, aldan einien, ba, maile desberdinetan sailkatu eta horrek, ba, lanadako. Claro. Orduen zemat eta ikasle gehiagokin, ba... Hori betiko irakaskuntza moduen. Ahí estás. Da, orduan, bueno, esan zu, zertan datza aldu apurtxu egizau sakondu edo... Bai, a ber, hau apurtxuete teoria aldetik, sin más, ikaskuntza pertsonalizatuek dako zela, ba, oinarri teoriko batzuk, garrantzitsuenako lan aipatuteko modu errezien, ba, konstruktibismo edo, ba, esaten dauena, ikasle bakotxak, ba, beran ezagutzatatik, ba, hobeto ikasten dauela. Gero, hor daku bebai Howard Gardnerrek atera zauen adimenan izkunen teorize, eta honek teorize bai esaten dau, ba, askanien ikasle guztizek desberdinek garala, batzuk hobeto moten datxoela adimen musikala, adimen linguistikoa, matematikoa, eta, bueno, hirugarrena bebai garrantzitsua da, askanien irakaskuntzaren teoria unibertsala, ba, esaten dozkune guri, ba, ikasle guztizentzat, ba, espazio dibertsuek edo sortu behar duguzule eta bermatuen behar dugule, ba, hori dana, no? Vale. Zuek kuadrilla ados hauzie? Bai, ez da? Esan dagoen agaz? Bai, gauza doz. Bai, uste du trampita dobela itzin ze papelako amen. Hemen, neure adime mapa mutu egaz nau, neure... Bai, danotaku... apurtxuetan horantza usartun. Bai. Zeure eskoire. Bai.
dana dako trampatxuek. papelak. Bitu neue aurrako papela, da eso ikusten bebai politikuek eta... Zuen, kambio, zehan da, zukitzen zu programie. Ez, hemen dano gauzitzen programi, ni bakarrik hemen zingo doa. Ez, osea, zeukitzen zu organizea nagu otezan. Zeukitzen zu organize, osea... Lan talde bat gara, Eta kaixo eze, ekipo bai, esan. hauri, taldeak gara, bezke, a ber, uste dut dakizule zer guoten esan. Osea, zu zauz organizeten Bai, gu itxuki irratian urtetien. Bai. hori haulan da, bai. Hauri guot esan. Bai, nik satosiena kontaten ideari pesestakote, Eta bakotxak beran lan Horregaitzik etorri gara, Claro. aparte. Ez que arrazoi edako zutan, atantxo. Benetan, arrazoi edakot. Aurrera ingu. Arrazoi edako zupe, guzan dute, zabitu. Zeran erretuten nahi. Nerviosei biztazu. Ja, baliabide digitalak erabiltzeak, hau hobetzea, laguntzen deutxe, ze uste zumaizu? Bai, bueno, hemen, nik, hemen ja iritsi pertsonal bat sartu got, arkaitzen izenien. Nik uste dut, askanin teknologize, aliatu moduen okin bidule irakaskuntzan. Egize da, bai, bueno, azken aldi honetan dauela polemika askonen inguruen, no? Askanien egunkarizetan eurten den dabie, pantallismue, gitxi autu, tal. Eta askanien guk argiokin bidu, esten dugun moduen alderdi emozionalan edo edukinetan, honetan esi behar dugule. Claro. Argiokin je, irakaslientzako honetan formakuntza igual gehiago egon bidela, ze hau mundue oso arindue eta ikasliek askotan irakasli baino gehiago dakizie. Bai. Nik uste dut, aulana argiokintzek eurie dela, okin bidule aliatu moduen eta ez etxai moduen, nire ustetan, Eta, bueno, zazpigarren, bai, zeigarren abe hildora du, ez da? Zer suposatzen edo zer suposatzen bai, zaskanien implementati eskola baten bertsonalizazioe erreza ez da. Ez da, beti be, zuzendaritza taldetik hasi bide, mentalitate aldaketa bategaz, gurasuek, agente guztizek, eta gero irakasliegana heldute, eta askanien ez da errezabe irakasle batek, beran bizi guztizen emon daueniko era baten klasiek, eta hori txipaldak eta itxi ez da erreza, nik uste dut merezi dauela, lan gogorra dauela aurretik, eta dakule aurretik, danon artien eitzeko, nik uste dut ikaslien onerako dela, eta emaitzak orain arte nik ikusi dotezenak, oso ondo dauzela, eta merezi dauela. Nik ganera holan esperientzia personal modure, ez da itxe bakizuen, okin zabaten holan orain dara urte batzuk lankide bat, esate esan doztela, hau hipotesis beda, esate esan dozten, bera neureles be klasitan, da ordenador pertsonalaren alde, da mobile esate esan dauen berrogei urtegaz, mobil, smartphone, berrogei urtegaz emungo zantxola gentiri. Bai, ordenador personala, sortzi beratzi urterik. Ez que aur daugakuen, askanien, nik neue nahi partida izue ordenagaio potente bat bananduteko ikaslieri eta gero erabilerie, esatie kritikue, segurue, eskanien horrek errezena da ordenagailue motie, horrek atxetik lanketa pilue dako. Vigileta eta hitz esan dagoen gana esan, oso asko interkalata sortzi beratzi urte erakutsi, ez esateko zeuzeran 16 edo 18 urtera arte ez dakizien zeuzer, horrekitzen txoi erakarri bebai, no? Ez dakitzi zer dan. Bai, beti vigileta, kontrol parental bategaz, jakitzi zer da biltze zen, eta eskuzko ariketak, eskukase ariketasko egin bebai. Bai, eta horretan zeugaz nahu, honek ezin jau esan orain derrepentien euneko baliabide digitala biltze, hau 50-50 esan bide, eta kontuten okintze, gure gizarte eta gure etorkizunen orantza duen, no? Eta gure ikasliek topako daubien etorkizuneko lanak eta teknologizegaz okingo daubie zer ikusi ze.
Eta bigarrena, bai, eta bigarren kontu esaten zandoztena da, ze hau maizu okin jondik inteligentzia artifizialesko masterra itzen, eta esaten zan dauen, ametik urtez askora, berak uste dauela, maizuek aukingo dabila aliatu modure ikasle bakotxan GPT bat. Personaliz haue, jakitzeko eta zehatz ze beharri zan aldabinokin edo ze gradu edo almen edo superpoterien kalibrazio bat itxeko edo jakitzeko ze ariketa eta hori. Zelan ikusten zu hori, zelan pasako da? Hori azkanien, eske mundu hau, niakorten nahi pasen urtien egon ginen eskolatik kongreso baten Madrien eta ponente batek komenta zauen, hoy es el día de que han salido 15 aplicaciones de inteligencia artificial, ¿vale? Lengoko, momento baten, ponentsi baten erdizen zauen, da de repente, urtebete ez da pasa ondino, ze otxailin egon ginen bertan, eta orain momentuen, hori mundue babitu zelan dauen. Ze zabal dauen, orduen, ametik eta urte batxutara, edo hile batxutara be, zer pasako dan, geupe ez dakigu. Eta horren inguruen, beste anekdota txikitsu bet, oin urtiek formakuntza baten irakasle batek, 60 urte okin zauen da komentaten zauen. Ametik eta urte batxutara, ez du bizango teklau epez. Geure begizekaz be alizangu, ez dakitxo horrarte, puntor arte, bitu zelako pertsepzioak izauen borrek irakasliek, eta nagusiz esan, Bai. Oso, no? Hau ez dakit zueri egin edo, zelan zabiltzea Chromebookegaz eta itxe zuie 50-50 edo sentiten zuie gizagu zuela Chromebookegaz, eskugaz baino... Ni bizetan gustaten da. Bai, ez da, marrazketan bai itxe zu bizekaz. Neu askoz benaiz hau gudot idazlanatan eta enbe Chromebooken, ze Chromebooken aldiz egon faioek eta en cambio idazlanan alzuen guzun danan. Amenos, parkatu, esan ezik, zure poligrafo edo idazten zauzen gauziegaz, tinte barik edo falta atxana barik datzea. Bueno, hori aspaldi pasatzen da. Arlanda guztiz be, bitu, gauze bat esango txut. Ja estudizut hau zinge, eskugaz idazten dunien, ze eskue, boligrafogaz edo arkatxez, garuneri konektata dau. Osa, zuk idazten zunien, idazten basun zeuzer eskuz, obi hau ingo datxu sartun burora, teklauegaz idatzi baino. Bueno, alzule lau idatzi eskuz, eta gero, pasa Chromebookera okitzeko garbizau edo dokumentu gordeteko. Gure basun noiz? Bauri, idatziz ikasi, idatziz obi hau sartungo datxu buruen, eta gero, gorde ordenagailuen eta organizau okitzeko. Bitoria holkue, gorde, Horrengorako. Geizen bat badan, igual, gai bat eratxuiena buruen sartxien, idatzitxe, hor, obi hau ikasten da. Ia, segidengu, hemen arkaitxega, ze gauze interesantik dakozko esaten helburu nagusiz esan du, honetarako... helburu nagusiz. Bai. Hemen jungera, ez da? Helburu nagusiz, bai. Bai, askanien helburu nagusiz, ikastetxe guztizetako irakasliena, eti da, zure eskuetatik pasaten dizen lotute du aurren ongaran azberbetan, no? Azkanien zure eskuetatik pasaten dizen ikasle horreri, alik eta hobien prestatutie etorkizun baterako edo topako dauen bizireko, eta hemen gudot komenta dauen alaiak, injarran dizen moten txagu horreri indargunieri eta aulgun edo aulesizeri, ezkanien horrek indargunik aprobetxen bidogu zela euren hobekuntzaterako eta aulguniek gaindituten juen, no? Esan dauena Nikola bebai, azkanien beldurrek eta urduritasunen normalati ez, horrek kudeatzen jakin behar diez bebai, hobeto egoteko bat. Eta ganera kontuten okintze, ez bakarrik euren bizizen, ikasketa nagusizek bebai. Institutotik urten da gero, behin olekusi zauten dauela porcentaje oso altue
non sartuten garan, zeu zer ikasten, da urrengoko urtien itzen du itxi, eta beste aukera bat. aukera bat, claro, konturetuten zara igual, beste, eta aurretara igual lagunduko txoi ez da, jakitzeko ze arlotan egin euren ikasketa nagusizek, bai. Osea, askanien da bihar egin euren kritikotasunen eurek gai izati identifiketzeko txikitzetik azten badizen asko sobeto, no? Bai. Identifiketik, zertan nahi, zertan nondakot nire superbotere hori eta nondakoten hori hobekuntxie eta jarraipen bategaz, hori hobekuntxie saiatu eta horrek beldurrek eta ikarak desagertuten jutie, no? Ja, aurreren baina harin hau ontsek etorzaz, kuriosidadi egia zer galde kontestatzen da bien. Maiitik hasiko gara, Maili. Zupakizu, honi, ideari pez, ez dago zuzetan jakin biharrez, bai, jakingo zantzun orain norantxeekin zeure ikasketatan luzerako? Edo arloren batako zaulan gogoko, edo babitu guitzi niri guztako zanazten esati bombera, edo estepa, nasan egin bihar, espaziontxi baten, edo estepa. Bako zu ideari pez? Osa, zer gudoten esan handitzen? Bai, hauntxek. Orain momentuen... Gero ez dako zetan holan esan, bai, hauntxek momentuen, dako zuien adinega, ze adin dako zu? 8. 8 urtegaz, zer guztako lakidatzu. Aldatuten dungo gara, Erizaine. Bai, Oso, ondo. Erizaine, eta probazu edo dola ikusten zuen izaura txamarpunten maritzen zara, edo... Ez. Zara marieten? Bueno, orduan esan lehik, erizaine... Bai, erizain guztatzen atxu? Bai, eta gainera nire amabe bai dalez erizaine, ikasitzen doz. Eredu dako zu horretxien. Ze politxo. Da zu, Laia, bako zu idearik, ez bako zuen idearik behar zui esan, iguitzi ideari peso niño bitu, sortxurte daku. Bai, bakot. Bai. Guat izan, edo etxiek marrazkiz ekitzen dagoena gero konstruiduteko, Epa, guitzi. edo astronauta. Laia. Ni sentiko esan, bai, txalo bat emongo txagu, Bai, hau bai. momentu imagine du Laia espaziontxi baten, Bai. han beran zientzilanak itzen, Lehen marrazkiz... bermiotarra... Bai, ahí está. Marrazkizek itzen etxeen, guztan zuzan, arkitekto modure dolan, edo marrazki bizidun, edo bideozoko, edo loko zuzer. Ilustratzaile. Arkitekto, arkitekta. Ondo. Bai, Bakorda arkitektuek, marrazketalez, oso ondo desarri dizela, da maiz jauri inklineten dan maiz hori, ondo marrazteko. Ze politxo, Nikola, etxutitxiko bazterrin eta zuk ze bako zuidearik zer guztako lekidatxun? Lehen esango zan nahien, edo neudako tesiro aukera. Oso ondo, hori da, bitu txalo bat aukera edako zen pertsonari. Aukera da munduko biena eta. Edo zientifikue, Bai? edo boxeadora, eta azkenengoz astronautien, ze aparte pillo bat eta gustaten da espazio zuen. Jode, esan zu, zintxilari, no? Bai. Zintxilari, boxeolari, horrek bizek aldiz egon Naizen gudotena astronauta. Naizen astronauta. Da txupoten ikara... Que ba, zineu, pertsonak ezetuten duzen Bai, agujeros negros edo bai. horren monstro kosmikoa irauzenak espazio zuen, Bai. nau ize danak ezetuten dotez. Bai, Bai, handizena, ton 618 uste. bai, Bai. Bakizu, Boston da 80 bilioi kilometro. tara dau. Bai. Ba, hori hemen albun dau. Txukirratetik urten, eskerretara pare bat pausu eta llega gara. Hemen, kiroldegion duen. Bai, kiroldek duen egongo da hori. Ni erizain gudot esan baina bebai, asko gustataz espazio zuen, eta astronauta bebai, baina beldurre moten dozt. Bueno, bai, bitu lehen beldurrok ezin mikrofona aurren imitzeko bai, eta bitu zondo zauzen itzen. Nik uste dut aurre zauzien kuadrietxue, maizue barne, tripulazio politxengo zan zuiela. Bai, Zerena, Espazi zuen, koeti entzuteko. claro, horri irula uzuten diez. despegaten du da kontrola, despegaten 2 minutu ja kontrola galdu du. Bueno,
Aurra gaitzi zeu zeure kalkuluek buruz itxeko eta zakitzeko ze orbitara hartun da zelan buelta. Galaxitik urtetie bakizu zemat urte kostaten dauen. Ez dut egin inoiz. Ze bederatzi hileter daten basun, Martera llegaten da, Marte, behituten mapie. Bai. Espazizuko hauri, hamen albuen, badauen imagine zemat kostaten dauen galaxitik urtetie. Bitu, hauntxak, askaningoko galderi itzen duen artien, imingo tamen neure superordenadoran, imingo galdera hori zen zu, ze guzu zakin, zenbat hartako zandun urtetie? Galaxitik. Ja. Haulako gaurko nabe bategaz, ezta? Bai. Vale, bitu, prozesaten azide, eta ingo txagu galderie arkaitxeri. Honetarako, ikaskuntza geltokie metodologia aktiboa erabiltzen azizarie. Zertan datza honek, irakaskuntza geltokie metodologia, eurek azaldu dauie, bai, ia. Bai, laiak azaldu dau nik baino beto. Bai, loriena, eska hori... Zan da, bikain egin dau. Bai. Claro, honegaz guztizegaz pertsonalizazioagaz, azkanien metodologi konkretu bat hartuti honetarako, guk jo gendun ikaskuntza geltoki zetatik, laiak komenta dauelez lehen, joko moduen hartxien dauilakon ikasliek, eta helburu nagusi zena dalakon pertsonalizazioen zentratie. Eta azkanin errez azalduteko zer da, edukin konkretu bat adibidez batuketak, estilo desberdinetan ikasti, batuketak oinarritxatok okintze, azkanin esaten dana, no? Zeitxik ikasi bidaui ikasliek beti irakaslien azalpena gaz, holan ez da. Igual ikasten dauie gehiago beran alboko lagunegaz, edo bideo batzuk ikusitxe, edo teoria bat irakurritxe, edo marrazki beti irakurritxe, orduen honetan datza, no? Eta azkanien rotazio baten bidez, geltoki guztizetatik du espasaten mapa baten moduen. Edo puzzle baten moduen, no? Puzzle baten moduen. Osatuteko eurek. Hai, ez da. Eta gero amaitzuten daueniko geltoki guztizek, guretzako garrantzitsuena dana haitzen dauie, hori hausnarketa metakognitibu edo hori, eta horrek esaten dozku, ikasketa esanguratsu bet egon badan. Euren berbakaz, gai badizen azalduteko, bitu, zenbakuntza edo alderdi honetan holan ikasi dut, hobeto tal, azkanien holan bermatuten dugu guzti hau, no? Oso ondo bitu, irakaslien eta ikaslien azalpenakaz bizek bat itzen badun, geltoki bi horrek azitzen badun bi, oso ondo ulertuten da metodologia hau. Nikola, eta horre albuen dakun espaziontzi kuadrilie. Hemen dino, gutxi gora bera gaur egungo espaziontzi bategaz, ez gara galaxia honetatik urtengo, ez da pentsatu be. Aiba. Eta dino, esnebideak, mille argi urte inguru diametro edakola, eta gu erdizetik, 25-30 mila argi urte ingurura gagoz. Orduan, ontsi, azkarrenekoa da Voyager bat, eta honek itzen dago 17 kilometro segunduko. Inguruko abiadure edarue, hau da, argiaren abiadura, 0,006 besterik ez dako. Orduan, abiadura horren galaxia ertzea joan gura badugu, 100 milioi urte, ia milioi urte beharko gendu zen. Igual kongelen digara, Neuke etxute zen, seguru nauenik. Ez, nik etxute zen, seguru merzunik, bai, guztako baleki dazku, eta okurriten daz, horren beste denpora tardako badun, igual aldula egin pelikuletak gules kongeleitzen gara, hori bai, gero bueltaten gara nien hemen ez da inor, ez etuten du ni inor, behitzet. Hori dako astronauti izati, da gana gizau eolako... Denbora makina baten sartutik. Edo, zeuk izan zune bebai aldu egin. Haulako agujero de gusano, edo puente Einstein-Rosen, ditxuten atxon hori,
hartuten badun, zeure kalkulukaz, igual algara, ostabe H egin den, pues, ez dakitz. H salbadan egin denporan edo bakarrik aurrez, ideari bez. Uitzi, Esan, neu galdera batakot. norentzako, nientzako? Bai. Venga, ez da normala, bai, erantzungo txut albadoten. Espaziori buruz due. Venga. Urteten bagaran galazitzik, zer topako gara? Ba, beste galaxi bet nik uste dut. Eta urteten bagara galazi guztitzik munduena, Galaxi danatatik, bai. hori ez dakitzu inor kontestaten, senyor ez da zuen, bai bitu, beste galderi izan zuna, Uitzi, bai, usteot, maien galderi ezin dela erantzun, ze galaxisek infinituek diaz, ez diez amaitzuten inoiz. Auri suposatzen dut dugu, bai, ia. Jakin Bai, galaxi txikurten da, ondo dau beste galaxi Nikolak. bet dauela. Eta holan bat abestin atxetik, ez da? Bai. Bai, auri izan dut beste galaxi Ahí betongo da. está, ahí está. Eta beste galazi baten planeta gehiago dauz. Hombre... Alda A egon. ber, hori kalkulo, bakizuie, Alda egon. nire marrazkizetan, Nikolak ez estabil marrazketan, bai, laia bai, eta laia badakin niri estralultarrak asko gustatzen aztela. Ez bat ikusi dotelakon, edo etxindako telakon bat. Bakizu zeitzidan, ikusten duen izartxuek, horrek, izardanak ikusten duzenak, bakotxa eguzki beta. Eta eguzki txik, bakizu, dakuzen planetak, distantzi batera, hor dau bizizal da sortu. Osa, lurretik. Lurre dauko katute distantzi batera eguzkizetena, eta hor aldaba sortu bizize, ure, argize, vegetalak, orduan hor bai gizakizek aldgara edo beste espezie batzuk. Bakitz, be super saize da. Super Osa saize. da, como 5.000 bider zai haue, Bai. Titanic atati itxasotik. Ba, Baino. Bai. Hori bai, non dik irakurrizu ez da? Non irakurrizu hori bai ez da? Ez, que ba. Ez zute zan, ure superpoderie matematikak dizela. Da kalkulo inzu? Bai, más o menos. Nik uste dut- Uitzi. Bai. Eso zer guote esan. Nik irakurri do liburu bet, bai dala espazizuna, Bai. dauela eguzki bet, dala urdine eta gure eguzkize dala pelota batelez, futboleko pelota batelez, eta hori eguzkize dala autobus batelez. Bai, ze guzkizek, dakoie bizibet, lelau diez gorrizek. Gero diez horizek, hau milioie urtitan pasaten da. Eta azkanien birtuten diez txiki, gero eta urdin hau itzen diez, eta azkanien supernova itzen diez birtu eta itxau esplota. Orduen, esplota baino harin hau, supernova bihurtu baino harin hau, diez urdinek. Ez da, Nikola, konfirmeten zuari? Bai, bezke be bai. Dauz, beste eguzki batzuk, Bai. da ikusio bi izaten, itzen dauna konpara eguzkize pentsaten dune geu handize dana, Bai. beste izar batzuka deskurri bridunu dene. Da be bai, dauz pillo bat horrelakoek dizenak como bos biderran diza, ez, egun biderran diza eguzkize baino. Bale, hemen, Oso handizek diez. geure nabe Horrek espazioen txionetako superordenadorak kontestadoz eta dinoz, bai, witxi, galaxi batetik urteten zunien, beste galaxi bat topako zu, eta hortik urteten zunien, beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Bueno, ia, azkenengo galderingo txaguarkaitxeri, eta gero bago ez geure azkenengoko galdera bizekaz, bostak eta hogeta irudiez, eta ensegide eskapain bizuie. Irakasle zaran moduen, irakasleen motivazioa eta interesa areagotu direla esan deikezu, hau oso garrantzitsuen motivazioetan atako. Bai, azkanien honek itzen duzineko berba, no? Motivazioe, aktibazioe, atentzinue, kudeak eta emozionala azkanien honek guztizek gure garunen dausen, pertsona bakotxan garunen dausen funtzio ejekutibuek diez. Eta azkanien honek entrenamiento bat bidaui hobetuteko. Eta egize da, entrenamiento sistematiko eta gradual bat eitzen da nenien, gero azkanien garrantzitsu edan ara,
ba, adibidez, ez dakit, ahosko bat, edo azalduterakuen, edo, ba, nonokin biden fokue baten txinue argi okitzeko, eta bazkanien honek areagotu eitzen diez, ze azkanien zenbat eta metodologize esan divertigarriz haue, dinamiku haue, bazkanien honek danak aumenta eitzen daue, eta ikasliek ba hobeto eitzen daue lan honetan. Interesa piztuten dalako, bai. Bai. Total. Zuek igarten zui ez da kuadrilla? Bai. Ez dako zuen interesik? Eulizeri bekire garatu zarien nireles? Bai. Nik eulibet sartuten zan den ingelan, bera galtuten zan nahi entxo. Neu zer pentsat. No pentsaten dut, ia zerringoten arratzaldien aspertuten banaien, ia zerringoten gero. Bueno, Laia, kontesta zeuk, aspertuti buruz. Zer da garrantzitsue? Aspertut ez hausen idea okurri duten datzu zela. Danonik ez izuari? Zutik, marrazketan. Nikola? Uitzi, hau askotan pasaten da gelan eta enporia gaitzen. Nik gelan ez dinot, gelan ez da aspertu behar, gelan inbide atendidu. Bakitz, dinot, osea, non pasaten dan askotan. Aspertuti? Bai, aspertu alzarain asko, askotan. Bai. Orain bai dau jenti, osea, gelan aspertuten dana. Eta pentsaten dau, orduetea gelako txan. Igual ondo ez da bilako nitzen lo, Bai, pentsei da bien. Osea, dala superdivertida, rizea, joko batele sartun bida bien. Claro, eta ondo lo egin. Eta beste mundu bateko ebazaran pentsabizu geli bakarrik, lausati 15 minutuko egizela. Bakarrik, nire ari pasaten daz. Bai, beti matematiketara, Ez que nitzak intxot zure superboterie... Matematika leko anatan dau. Bai, haulanda, zeu ez nau. Ados. Aurrek, ikusten zuz aurratzen dako zun kuadrotxuek? Bai. Haulan, harin ikusitxe esango zantzun zema dauzen? Sortzi bako txetik dauz bat, 2, 3, 4, 5, 6. Zema serie? Sortzi, bederatzi. Itxan, zema dauz? Ja, konta. Bat, 2, 3, 4, 5, 6. 12 dauz. Inbiot 12 bider sortzi. 12 bider... Nirurogei... 86. Txo, ni eske ez da itxametik. 86 uste. Ametik galaxitik, txalo bat. Oso ondo... Nik ez dakit ametik galaxitik urtengo badoten, bai urtetekotan zeuekaz laurokaz ungo nintzen, espazioen txizen. Ingo txaguleku ez da, guitxiri. Bueno, orain inguna da, amaitzutu, ofizialki amaitzu du elkarrizketie, bai inguna da, ondo topate bat zuien. Irakasliri galdera bat gauzen etxen elkarrizketatu danari, eta zueri joko txiki bet. Ondo topaten zuie? Bai. Venga. Irakasliri, hau da gure hileko galderi. Arkaitz senda korta. Zein da zurentzako domeka perfektue? Pentsa, 30 segundio moten txut. Bueno, asko dauz, no? Bai, eta diferenti, bai, Ahí estás. Ze domekak askanin urte barruen, diferenti eta de asko ganera. Ganera, oraingo azteko egunekaz, domeka honetako plana dakot buruen, da dinozu, bitu familiz llegaz pasa, egon tranquil, eta aprobetxa denpori ez, gero, azte egunek berez duez, eta domekatan itzen dapurtxu bet, aldozu denpori... Gelditzu itzen da denpori, gelditzu eta tranquilo bizi, gero, azte egunek duez, berez... Domeki da zurentzako Nikolak esan dago duen aulako agujero de gusano bat, eta horre denpori itzen da moteldu eta aprobetxati eta lasai, no? Eta deskantxo egune, buruentzat, bai. Oso ondo, super ondo kontestata, bakotxak beran adakuta. Darin zeuek azguez. Da inguna da arri horriar, lehela ingo daue Laiak eta Nikolak, eta irabazten dauena Mailin kontra. Eta irabazten dauena, dana, irurek, ingo daue... Bisek, guzango zezan. Ez, batek irabazi bida, orduan lehela zeu eta Laia, ingo zuie arri horriar, irutiko bienara. Vale. Eta irabazten dauena, Mailin kontra.
Eta hortik geratuten dana txapeldun, aukeratuko dau, kantie elkarrizketa hau akabateko. Ondo topaten zuie? Ondo? Vale. Venga, ba... Galdengo bai, bueno. Bueno. Saiatu ingo nahi iraz. Ahí está, garrantzitsuna saiatuti da. Venga. Arri horri ar. Ba, zero, ala, galduten, esan dutele. Arri horri ar. Ba, bueno, menos mal. Arri horri ar. Bi bat. Arri horri ar. Bi. Arri horri ar. Galdintzu bai, Bai, txika galdin etxik, du. Irubi ondo. Venga, orain Laia eta Maili. Arri horri ar. Bat utz. Arri horri ar. Bi utz. Arri horri ar. Iruts, nork irabazi dau? Magi. Maik. Vale, Maili. Oso ondo. Ba, hemen preparata dagote, ia. Ze kanta guzu irratsaio akabateko. Ze guzune. Alda esan, Rihanna, Gutxi galdera, Betizu, txortu de. 10, unibertso honetan, Bai. 10, 17 eta 9. Itu justo. Bai, Bostak eta denboran. Bai, ondo kalkule dut, zen nire espaziontzi hau oso kalibreta dago. Esan, Maili esaten Bai, dauen, bueno. bai, merezi dago, ez da? Bai. Ondo, Hor akendo dagoena. pasazuie. Bigarren kantie. Zera, bigarrena nondik ikusitxe? Hemen zauz, nire ordenador ikusten? Golden, auri. Zein, hau Bruno Marsena? Bai, Bai, ez dututen zula. bai. No, bai. Hemen ningu txuti, Bitu? Hau kanti guzan zu? Bai. Bruno Marsen, hau, Apatxe, zetuten Apatxe. dut. Ez, hau ez da Apatxe. Hau, Rose eta Bruno Mars. Bueno, ba, placer bat esan da zuekaz hemen denpori pasa, eta balorin imitzien irakaslikaz bebai, ikaskuntza, bueno, barriz ez da, bai, oneri buruz berraitxe jenti bebai, okitzeko garrantzize, eta entzun deizen bebaiz. Zeri buruz da, bien, azkanien, gurasoa izakiengo dauie, minika adibidez katuek dakotaz, eta bebai neure intereseku ebe esan da. Da, gane oso posik geratu gara danok ez da. Ba, justo neu botxakur dakotez. Bost txakur? Bai. Eta zeu baitzen zu geltokiz eurekaz? Zer? Geltokizetan lan. Geltokizek itzen zu zeurekaz? Superpoderi dakoie? Txakurrek. Bai, igual bat da askarrau eta bestie, aputxo listo. Bai, zerraze diferenteak diez. Bai, Gero konpartamentu ipintzen zunien danak bardinak diez. Ez da bia itzen kasurik bakarrik bat edo bik. Eta danak zaten da bardina, ez da? Bai. Edo diferente motoz. Okela eta... Edo laiak esan daulez, batzuk gehiago beste batzuk paino, ez da? Ez, normalien ez. Bai, ez. Normalien danari bardin. Utsi, Esan. nik hiru txakur dakotez. Hiru txakur dako zuz? Bueno, urrungutan etorko zari txakurreri eta katueri eta buruz berbetan, aurri be interesa dauzkuta. Vale. Ba, eskerrik asko. Eskerrak usuien hon hori emon? Bai. Ia. Neure gelakueri, bosgarren maila A, zehondaztia animeten eta zikeratik da eurek barik ezin izan gozando lortu hau. Oso ondo. Nipe bai, nik LHC guztizeri ze emon zan dizen konturetanak hasi zan dizen zori zan duten. Bai. Eta zu, Madi? Bai, nire gelari be bai. Nire gelari eta nire familizeri. Bueno, non bai neure familizeri. Vale, eta laia zure Neure familizeri, bai ez asko. du itxiko mandan, ez da laia? Bai, nire familizeri be bai. Nire familize garrantzitsu ez, bizetan ikasten da, ez da? Etxien Bai. eta ikasten. Da, arkaitzek, non hori gu dago esan, ikastetxiri, familizeri... Nik lankide guztizeri, eta eurek ez dauin esan beste ikasle guztizeri, bai, ba, danokarala parte honetaz, eta Claro. zeu, bai. Ahí estás. Eta, bueno, ba, aurrera itxeko, dano batera. Muy bien, cuadrilla. Bueno, ba, pues, Madik aukeratu dauen kanto honegaz, eskerrik asko eta egun politxokin. Eskerrik asko. Aur guez. Game, then the home game, game start. Bapitu, azkanin bai esan da apatxe. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
together. Apatı apatı, apatı apatı, apatı apatı, apatı apatı, apatı apatı, apatı apatı, It's whatever,